guk Capsonaren euskerazko tutorial bat egingo dugu eta gure helburua da ikastea eta gero zuen etxeetan egitea. Eta horretarako bi arrantzi berditu. Bi pausetan egingo dugu. Lehenengo pausoarekin hasteko bi txalo emango ditugu. Gero mailan hiru golpe edo nahi izan ez gero edalontzian. Gero beste txalo bat eta pedalontzia mugituko dugu. Eta bi eratara egingo dugu. Bigarren pausoarekin hasiko gara. Lehenengo txalo bat emango dugu eta gero ezkerreko eskuarekin edalontzia barrutik hartuko dugu. Gero txalo bat emango dugu goiko aldean eta azpiko aldearekin maila joko dugu. Gero, eskuzatutuko dugu, libre dagoen eskua burutuko dugu, eta azkenean edalontzia jarriko dugu. Orain, hiru aldiz egingo dugu, azalpena praktiketan jartzeko. Pizka bat harinago. Harinago. Orain pauso guztiak elkartuko ditugu, hiru aldiz egingo ditugu eta gero eta arinago egingo dugu. Arinago. Arinago. Beno, ba, hau izan da guztia Capsonari buruz eta espero dugu ikasi ahal izatea eta gure helburua lortzea. Lehenengo... Orain guztia elkartuko dugu eta hiru aldiz egingo dugu. Yeah.